Kaixo, ongi etorria, zuzenak eta planoak aztertuko ditugu orain. Gogoratuko zea iaztik zuzenak zer diren. Pentsa dezagun honek adierazten dula zuzen bat. Zer esan nahi du? Puntuz osatutako lerro bat dela, lerro zuzena, ez du ez hasierarik eta ez amairarik. Orduan, espazioan zuzenak nola egon daitezke? Egon daiteke horrela, nahi den bezala. Baina bi zuzen baldin baditugu, adibidez hemen beste zuzen bat, nola egon daitezke? Gehienetan gurutzatu egiten dira. Adibidez, hau ere bai, horrela daude, horrela, normalian horrela egoten dira. Baina zenbaitetan bi zuzenak behin posizio relatiboa zein da paraleloak izatea. Zer gertatzen da? Bat eta besteak ez dutela inoiz ikutuko, ez dira elkartuko, eta ez dira gurutzatuko. Hau ere, izango izateke, paraleloak izatea. Hau ere bai, paraleloak dira. Eta beste zenbaitetan, egiten dutena da, topo puntu batean. Adibidez, badator hemendik, eta ikutu egiten dute puntu batean. Bi zuzenak puntu berean elkartzen direlako, esaten dugu, ebakitzaileak direla, biak. Orduan, 3 posizio mota daude. Poliedro honetan, zuzen desberdinak daude. Hemen 4 daude, hemen beste 4 daude, hemen beste 4. Orduan, guztira 12, ezta? Zein da behen posizio relatiboa? Adibidez, zuzen hau eta horren artean, zer esango dugu, zer direla ebakitzaileak? Zergatik? Bi zuzenak puntu batean topo egiten dutelako, ebaki egiten dute. Zer esan dezakegu adibidez, zuzen hau eta beste horren artean. Biak direla paraleloak, koazen ikustean. Paraleloak. Eta lehen esan duguna, horrela eta horrela, ebakitzaileak. Eta hau zer dira? Bi hauek gurutzatuak dira. Eta bi hauek ere bai. Eta bi hauek ere bai. Hauek denak gurutzatuak dira. Hau bitartean, paraleloa da. Eta hauek, zer dira? Ala dipaztenak, bi hauek, ebakitzaileak. Hau ere bai, eta hau ere bai. Pentsa dezagun, honek adierazten duela plano bat. Ta zer da plano bat? Gainazal bat, hemen, gainazal bat, ondulaziorik gabekoa, beraz, ezin du izan horrela. Ez da horrela. Orduan, ondulaziorik gabeko gainazal bat da, ez du ez hasierarik, ez bukaerarik, mugagabea da beraz, eta lodirarik gabekoa. Lodirarik ez du. Planoak, horrela jarri beharrian, gehienetan paperean adirazi behar izatitugu. Horregatik, erabiltzen duguna izaten da paralelogramo bat. Honek adirazten du, hau, plano bat dela. Ez duela ez hasierarik eta ez bukaerarik, eta ondulaziorik gabekoa dela. Hori baldin bada plano bat, zer gertatzen da, bi plano baldin baditugu. Bi posizio relatibo bat daudela, behin artean. Edo paraleloak dira, edo ebakitzaileak dira. Bi modu bakar daude. Ez dago besterik. Edo ebaki egiten dira, edo paraleloak dira. Ze gurutzatuak ezin dira izan, ze hau bai fortik eta horrela jarretzen badut, zer egiten dute? Ebaki. Prisma honetan plano desberdinak ditugu. Bat, bekoa, aurrekoa, atzekoa, eskurikoa eta ezkerrekoa. 6 plano. Orduan, nik jartzen badut hemen, hobeto ikusteko, beko planoa, goiko planoa zer da bekoarekiko? Paraleloa. Eta albokoak zer dira? Ebakitzaileak. Plano bat eta zuzen bat ditugunean ze posizio relatibo daude? 3 daude. Lehenengoa zein da? Ebakitzailea izango dela. Dijoa eta baki egiten du planoa. Horrela dago, baiteke. Gurutzatuak ezin dute izan, ze adibidez horrela ezin du gurutzatu, ze hau, zer da planoa? Infinitoa. Orduan, ebaki egiten du. Orduan, gurutzatuak ez daude. Orduan, bat izaneteke ebakitzailea, beste bat paralelo izatea, baita ez da inoiz elkartuko, eta 3. aukera da
barrukoa izatea, bertakoa izatea. Pentsa ezagun, paralelogramo honek adierazten dula plano bat, eta marrazten dugula zuzen bat. Zer esango dugu, zuzen hori zer dela? Badela plano horren barrukoa, bertakoa, hor dagoelako, barruan dagoelako. Lehengo prisma hartzen badugu, orain goazen ikustea ze posizio relatibo dauden planoa eta zuzenen artean. Adibidez, beko planoa. Eta hemen, zuzen batzuk daude, adibidez, hau. Zuzen hau, zer da beko planoarekiko? Paraleloa. Eta atzeko hau, baita ere, paraleloa. Beraz, bi ertz hauek paraleloak dira beko planoarekiko. Eta hau, ere bai. Eta ertz hau, ere bai. Denak dira paraleloak. Baina hartzen baitut goitik behera joazten ertzak, edo zuzenak, zer dira? Ebakitzaileak. Beko planoa ebakitzen dutelako. Ze gertatzen da eskubiko aurpegiarekin? Adibidez, ertz hau paraleloa dela, hau ere bai, hau ere bai, hau ere bai, paraleloak. Eta hauek zer dira? Ebakitzaileak. Eta hemen daude beste lau barruan dituenak. Lau zuzen barruan. Guretzako, hemen lau zuzenki. Bueno, ulertu dezuelakoan, beste bat arte, agur.